Hemen elkartu gara, aste hartzero bezala, Palestinako herriari gure elkartasuna adierazteko. Momentu honetan, uste dute oso importantzia dela hori adieraztea. Eta haiek horrela eskatzen digute. Eta haientzat, jendea, inbeste jendea kaleetan ikustea, indarra asko ematen die, garai hauetan. Oso latzak dira haientzako, hiltzen ari dira egunero, eta ez da gauza handirik, baina haientzat indarra handia da, bai. Orduan eskatzen dugu jende guztiari holako mobilizazioetara hurbiltzeko. Palestina aurrera! Palestina aurrera! Palestina aurrera! Palestina aurrera! Gazan Israel egiten ari den genozidioarekin amaitu behar da berehala. Eta gatazka honi konponbide justu eta demokratikoa eman behar zaio. Ezein erasok ez du justifikatzen Israel-Palestinako herriari aplikatzen ari zaion zigor kolektiboa. Nazioarteko zuzenbidean eta Nazio Batuen erakundearen ebazpenetan betearazte zorrotzean oinarritu behar da konponbidea. Okupazioari amaiera eman eta Palestinaren autodeterminazio eskubidea behartu behar da. Justiziari gabe ezin da bakerik egon. Erabat onartezina da Israel jeka ezberdinei eta nazioarteko erakundeei azaltzen ari zaien mespretsua eta arrokeria. Era berean, nazioarteko eragileak ezin dira genozidio honen konplize izan. Genozidio honekin bukatzeko beren esku dagoen guztia egin dezaten interpelatzen ditugu. Uste dugu 75 urtez luzatu den gatazka honetan bakea lortzeko modu bakarra Palestinako herriak giza eskubideen, duintasunaren eta nazio eskubideen alde dituen bidezko nahiak betetzea dela. Nork bere esparrutik elkartasunerako eta konponbiderako deia egiten segitzea ezinbestekoa da. Sarraski hau gelditzeko eta Palestinari elkartasuna adierazteko mobilizazio guztiak beharrezkoak dira.